Gaur berri azale, ikusten duzue, otxandio gara dagoeneko, aurki hasiko da goigarren korrika, eta berrian zuzeneko jarrepena izango duzue, goigarren korrika honena, gaur bertan hasita. Interneti dagokionez, batetik bideokronikak egiteko asmoa daukagu, egunean bi egingo ditugu, teknologiak eta eguraldiak guztien badin badigute behintzat, batetik bat eguerdian egingo dugu, goiztak eman duena labur bilduz, eta bestea arratsaldean izango duzue ikusgai, egunak eman duenaren berri emateko, eta urrengo egunekoaren aurrerapena ere egiteko. Papereko eskaintzari dagokionez berriz, egunero kronika bat izango duzu irakurgai, eta horrekin batera iritzi zutabe bat ere bai, bihar bertan esate baterako Julen Kaltzadak idatziko dugu iritzi zutabea, AEKaren lehenbizikoetako ardura eguna izan dakoa, korrika sortu zutenean bera zen AEKako ardura egun, kontatu dizkigu lehenbiziko korrika hartan ibili zituzten gora berak. Paperean hori, interneten ere esan dakoa, eta sare sozialetan berriz, berria korrikan etiketarekin izango duzue gure berri jarraitzeko aukera, beraz badakizue, jarraitu korrika berrian, atera zuek ere korrikan, eta alba lima duzue, errepide bazterretik kaso egin. Ondo izan.